Opa, hemen gauz lehengo gaixakin eta bueno, ba, komentatzea nahi notzuen gai honetan zer ikusiko dugun. Badakit ikastaroa regleten inguruan dala eta regletekin ikusiko dugu pile bat gauza landu aldizela, baina baita ere aurrelanketa bati buruz hitz egitea nahi neban eta hor naiz eta regletekin hainbat gauza egin, hau da, posible dekogu egitea, beste gauza batzuk be igual komenigarriagoa da beste material batzukin egitea. Orduan pixkatxo bat ontxe hori azaltzea nahi dutzuet, bai, ze interesantia iruditzen jata. Orduan, bueno, hemen lehengoko honetan agertzen da Maria Antonia Canals. Ez baduzu ezagutzen, ba oso emakume interesgarria da eta gomendatuko notzuen berari buruz topatzea gauzak. Interesa badeko zue beraren inguruko gauzetaz foroan komentatu, zenik hainbat gauza dauzkat, bale? Bueno, Maria Antonia Canalsek berak esaten dau 5 urteko gelan egiten da bela esperimento bat, eta esperimento hori izaten da ikustea kantitatea ulertzen da ben, bale? Enoia azaltzen esperimentua zelan dan, nahi baduzue komentau foroetan eta nik igoko dotzuet bideo hori, bale? Ze bestela bideo oso luzea ingo da eta ez dut nahi, bai? Baina, bueno, Maria Antonia Canalsek esaten dau kantitatearen kontzeptua ez badiez moment ez badauz barneratuta, ba alperrikakoa dela zenbakixekin hastea, bai? Edo zenbakikuntzarekin hastea. Bale. Ez badiez konturatu kantitate horrena, aurrelanketa bat egin behar dalako da. Bai da egisa, aurrelanketa hori umea bere egoera normalean jolasten eta erlazioak egiten eta familiarekin eta gero ikusiko dugu zen erlazio guzti horiek barneratzen dituela eta orduan kap, ba, esaten duguna aurrezkuntzaren ez bada umea joten eskolera be bai lehengo mailan joten bada bere lanketa aurre lanketa hori jolasten pasa badau kalean eta erlazioak egiten familiarekin eta lagunekin ba helduko da astrazio puntu berdinera, ezta? Baina guk nik uste dut, ba, eskolatik edo bain behar duguna da pixkatxo bat ba, hori bultzatu edo behintzat egoera aproposak antolatu, ezta? Ordan egoera aproposo horrek antolatzeko nik askotan pentsatzen dutena da ba, gure matematikako historian zentratu behar gazela, ezta? Nondi datoz matematika, zer dira matematikak, ezta? Bueno, normalian, bueno, normalian ez, matematikak eta zientzietan dauzen aspektu guztisek da aurretikan arazo bat dauelako, edo adibidez geometrian ingurua ipini dotor, ze geometrian batez beda ingurua aztertzea, bai? Naturak ematen da bezen ba, baliabideak edo formak saiatzea artifizialki egiten eta horretarako bat topa behar dituzu erlazio batzuk eta hori ez, hor da bigarren puntu hori izango zen erlazioak topatzea eta gero azkena izango zen ondorioak ateratzea eta hor da gupe bai ingo duguna da hau erregletekin, gero ikusiko duzuen moduan, bai? Matematikan beti gabiz erlazioak topatzen eta ondorioak ateratzen, bai? Bale. Bale. Orduan, erlazioak esaten dutenean, bueno, ba, erlazioak sailkatu aldiz lau erlazio motetan, bai? Erlazio hauek asko landu behar dira aurrezkuntzan, bai? Segaitik, bueno, posizioen arteko erlazioak zabaltzen dizkigu ateak geometriari. Objektuen ezaugarrien arteko erlazioak zabaltzen dozku logika matematikori ateak. Konta daitezke magnituden arteko erlazioak zabaltzen digu atea zenbakikuntzari eta magnitude jarraien arteko erlazioak zabaltzen dio atea sistema metrikoari edo unitat edo neurketari, bai? Edo neurriei. Denbora, bai, metroak, gramoak eta hori guztia. Bale, gu gehiago zentratuko gara hemen magnituden arteko erlazioak. Konta daitezke magnituden arteko erlazioak. Erlazio horrek burutu behar ditugu gero asko hobeto ulertzeko erregle gure algoritmoak zelan funtzionatzen da ben, zertarako egiten dian batuketak, kenketak eta hori guztia, eta hor lagunduko eskue asko regletak, bai? Bai da gisa kantitatearen hau, konta daitezke magnituden arteko erlazio horien aurretiko komenigarria da objektuen ezaugarrien arteko erlazioak egitea hori dela logika matematikoa, hori ikusiko dugu moduan. Logika matematiko hori
inalda erregletekin be bai, baina gertatzen dana da erregletek daukila bakarrik bi ezaugarri direla koloreak eta neurria. Luzera, bai, dakizuen moduan regletak 10 zentimetrotakoak dira, bueno, 20koak be uste dut badauzela, baina nik 10ekoak gomendatzen dutuet, eta, bueno, ba, luzeren arabera inaldi zailkapen asko. Bale, hemen ikusten duzuen moduan, ipini dut, bikoteak egin, sailkatu eta ordenatu. Bale, hori da logika matematikoan egin behar dana, edo aurre lanketa horretan egin behar dana. Bikoteak egin behar ditugu, beti, zeren ezaugarriren arabera, zuek nahi duzuena. Sailkatu baita eta ordenatu be bai. Gauza da, kantitatea lortzeko, kantitatearen kontzeptua barneratzeko, bai, kantitatea dela guk sartu behar dugun ezaugarri horretan. Bikoteak egiteko, sailkatu eta ordenatu. Hemen ikusten duzuen moduan bideo batzuk agertzen dira, ordenazioa, sailkapena eta bikoteak zelan egin. Saltau ingo ditut, ze enlazea ipiniko dut presikoa eta hor ikusteko aukera izango duzue, tranquil, tranquil. Baina dira adibideak, bai? Bale. Harine ingo dut. Pasau. Ez bada blokeatu. Bale, oso ondeldu naiz. Bale. Pasatu naiz, barkatu. Bale, honen inguruan, behin, kantitatearen nozio hori, ikusten duzuen moduan hemen ipini dutzuet, ordenazioarekin lotuta dagoela eta sistema hamartarrarekin, bai? Ez dut ikusten bat bestea gabe. Hau da, sistema hamartarra, segaiti da sistema hamartarra segaitik, ba, egiten dugulako kantitateak orden hau. Hau da, hamarreko multzoak gehitzen ditugu, bai? Orduan, ordenazioa sistema hamartarrekin lotuta dago. Ikusiko duzuen moduan, hemendik aurrera, zenbakikuntza lantzeko erabiliko ditugu Brunnerren hiru pausuak, direla Brunnerrek esaten dau, eta igoko da dokumenturen bat irakurtzeko, bai? Brunnerrek esaten dabena da, edozer gauza ikasteko, ez bakarre matematikak, hiru pausu jarraitu behar direla, enaktiba, ikonika eta simbolika. Enaktiba izango zen ekintza egitea, hau da, bizitzea, gure kasuan, erregletak manipulatzea. Ikonika izango zen irudia. Irudia guk sortu behar dugu, hori argi eukin, eh? Guk sortu behar dugu irudia. Ez liburu askotan agertzen da moduan irudia ja eginda. Umeak sortu behar du irudi hori, bai? Orduan izango zen regletak margotzea. Eta simbolika izango zen hizkuntza matematikora pasatzea gure kasuan, hizkuntza matematikoa ikasten gabizelako. Hemen, bi bideo hauetan ikusiko duzuela gero presietan, agertzen da hori eginda, ba, 5 urteko gela baten, eta ez da regletekin, da beste baso batzukin eta. Baina, bueno, ikusiko duzue, da adibide bat, zuek ikusteko azkenian burrunarren hiru pausuak edozein gauzekin egin aldala. Eta batez be geometrian lantzen dugu Brunner ba asko, bai? Lehengo moduan bideoak pasatuko ditut, baina edukiko duzu aukera ikusteko. Eta azkenengo gauza ikusiko duguna gai honetan izango da sistema hamartarra lantzeko jolas batzuk, bai? Jolas horiek hemen tableroak eta agertuko dira, bai? Regletekin sistema hamartarra ere landu alda, ordenazioa oso ondo landu alda, baina interesantia iruditu jata beste jolas batzuk be bai ipintzea zuek material hori eukitzeko, bai? Eta hori izango da gitxi gora bera lehenengo gaian ikusiko duguna. Nahiko potolua da, bai? Eta, bueno, ba hoxe, ba hemen amaitzen da gure lehenengo gai honen